laugarren bideoa musika lenguaiari buruzkoa. Bueno, ona iristeko, badakizue, sartu behar zarete klaseko blogean, Javi Musika, musika lenguaia, irekitzen zaigu, eta klikatzen dugu musika lenguaia, hemen. Klikatzean, agertzen zaigu hau, klikatzen baldin badugu hemen, irudi horretan agertzen zaigu hau, eta hemen klikatzen baldin badugu eskalak, bai? Agertzen zaigu hau. Bueno, bitarteak eta eskalak, bai? Hau da gure laugarren bideoa. Lehenengoan jakin behar dugu zer den bitarte bat, ezta? Bitartea gaztelaniaz, intervalo. Bai? Bi noten arteko distantzia bitarte bat da. Musika diskurtsoa bitarte segida da. Hau da, guk entzuten baldin badugu melodia bat, entzuten dugu notak, ezta? Nota hoien artean bitarteak daude, bai? Adibidez, hemen hau da fa eta hau da la, bai? Fa eta la artean, bai? Bitarte bat dago, la eta sol artean bitarte bat dago, sol eta fa artean bitarte bat dago, bale? Bueno, orduan, melodia bat bitarte segida da, bai? Notak jotzearen arabera bitarteak zailkatu daitezke. Notak jotzeko ordenaren arabera izan daitezke. Orduan, egon daitezke melodikoak eta egon daitezke harmonikoak. Melodikoak bitartearen notak bata bestearen atzetik jotzen direnean. Lehenengoan jotzen dut kasu honetan sol, eta gero jotzen dut re, edo abesten dut, bale? Sol, re. Hori da bitarte melodiko bat, bai? Bitarteko harmonikoak, kasu honetan, bitarte harmoniko bat, notak, bi nota, aldi berean jotzen direnean. Zuek esaten duzu, ezin daiteke, ezin da jo, horrela, bai, txirula batekin ez, bai? Txirula melodikoa delako, melodikoa, bai? Ez da harmonikoa. Hau, jo daiteke piano batekin, bai? Nik piano batera banoa, jotzen baldin bat ditut edo pultsatzen baldin bat ditut bi nota, aldi berean, lortzen dut bitarte harmoniko bat, bai? Edo, dire lagunak jotzen baldin badu mi, eta nik jotzen baldin badut sol, bion artean lortzen dugu bitarte harmoniko bat, bai? Gero, nola zailkatu daitezke? Noten norabidearen arabera bitarteak izan daitezke, bai? Hauek izan daitezke bakarrik melodikoak, bai? Goranzkoak bitartearen notak grabetik agudora doazenean, bai? Lehenengoan jotzen da nota hau, eta gero jotzen da hau. Orduan, norabidea da gorantzkoa, bai? Orduan, intervalo edo bitarte hori da gorantzkoa. Berantzkoak direnean, lehenengo nota da bigarrena baino agudoagoa, sol da re baino agudoagoa. Orduan, norabidea da berantzkoa, bai? Gero, beste modu bat bitarteak zailkatzeko. Bere noten hurbiltasunagatik bitarteak izan daitezke, bai? Hurbil badaude, oso hurbil badaude, konjuntoak lortzen dira, eta ja apur bat urruntzen baldin badira lehenengo nota, bigarren notatik, lortzen dugu bitarte disjuntoa, bai? Konjuntoak, sol, la, adibidez. Kasu honetan, la, sol, fa, mi, fa, hauek dira konjuntoak guztiak. Hau, sol, la eta sol. La eta sol artean ez dago notarik, bai? Laren berantz, Urrengo, hau da, izango litzateke berantzkoa, bai? Orduan, la eta sol artean ez dago notarik, erdian, bai? Sol eta fa artean ez dago notarik, erdian. Fa eta mi artean ez dago notarik, orduan dira konjuntoak, bai? Hau da fa eta hau da la. Hau da disjuntoa. Zergatik? Pues fa eta la artean erdian dago sol, bai? Fa, la, erdian dago sol. Orduan hori intervalo edo bitarte hori da disjuntoa, bai? Ulertzen da apur bat? Bueno, nota kopuruaren arabera bitarteak izan daitezke, bai? Bakunak eta konposatuak, bai? Zortzidunak edo txikiagoak direnean, bai? Zortziduna zer da?
behekodotik goikodora sortzen zaigu, bai, behekotik goikodora sortzen zaigu sortzidun bat. Sortzi dira, porque do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Sortzi dira, bai? Sortzi nota daude erdian. Zenbatzen dira, edo izendatzen dira, bai lehenengo nota, bai azken nota, bai? Do, re, mi, fa, sol, la, si, eta do. Sortzi. Bai? Lehenengokoak, hau da, de primera, bai? Lehenengokoak, nota bera, fa, fa. Bueno, hau da bitarte bat, baina, bueno. A ber, bidunak, bai? De segunda, fa, sol. Hirudunak, de tercera, fa, la, fa, sol, la, bai? Laudunak, fa, sol, la, si. Imagina zazue, bai? Fa, sol, la, si. Laudunak. Bosdunak, fa, sol, la, si, do. Seidunak, sei nota. Fa, sol, la, si, do, re. Bai, kasu honetan, zazpidunak, fa, mi. Fa, sol, la, si, do, re, mi. Zazpi nota daude, bai? Lehenengotik azkenera. Eta zortzidunak, bitarteak zortzi nota dituenean. Fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. Zortzi nota, bai? Konposatuak direnean, zortzidunak baino handiagoak direnean, hau bederatzidunak, hamardunak, hamaikadunak izan daitezke. Bederatzi nota. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Bai? Behekodotik goikorrera, bederatziduna. Hamar, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Hamar nota, bai? Behekodotik goiko mira. Hori dira, hamarduna, bai? Eta hamaikadunak, eta bar, bale? Bueno, horiek ziren bitarteak. Orain eskalak, bai? Zer da eskala? Definitu behar dugu zer den eskala, bai? Eskala bat, nota jarraien segida bat da, bai? Nota jarraiak, bai? Hau da, bitarteak izan behar dira, bai? Bidunak, do, re, biduna, re, biduna, mi, fa, biduna, fa, sol, biduna, bale? Orduan, nota kopuruaren arabera, jartzen dut hemen, bai? Nota kopuruaren arabera, baita tono eta tonu erdien kokapenaren arabera ere eskala desberdinak aurki ditzakegu. Diatonika, pentatonika, kromatikoa, bueno, asko daude, bai? Eskala diatonika da normalean erabiltzen duguna gure musika sisteman, bai? Occidental, bai? Gure musika sistema occidentalean. Bueno, eskala diatonika bat, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Hau da, eskala de do mayor, bai? Do mayorraren eskala. Eskala diatonikoak dauzka tonuak eta tonu erdiak, bai? Zazpi nota jarraiak ditu, do, re, mi, fa, sol, la, si, eta gero errepikatzen da berriro do, bai? Baina zazpi nota dauzka eskala mayor batek, bai? Zazpi nota. Eskala diatonika batek. Eskala diatonika hasi eta bukatzen da izen bereko nota berean. Hasten da do eta bukatzen da do honetan, bai? Baina zenbatzen da bakarrik bat do, do bat, bale? Nota honi tonika deituko diogu eta eskalari izena ematen dio. Do-ren eskala, bai? Hemen, re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Hau da, re-ren eskala, bai? Bueno, nota bakoitzari gradua deitzen diogu. Bai? Jartzen du hemen. Nota bakoitza gradu izena du eta erromatar zenbaki batekin adierazten da. Oso garrantzitsuak dira tonalitatearen antolakuntzan eta hurrengo izenak dituzte. Bueno, lehenengo notari esaten diogu, eskala bateko lehenengo notari esaten diogu tonika. Bigarren eskalaren notari esaten diogu supertonika. Hirugarren notaren, eskala bateko, hirugarren notari esaten diogu mediante. Laugarrenari subdominante, bosgarrenari dominante, seigarrenari superdominante eta zazpigarrenari sensible. Eskala kromatika. Eskala honek tonu erdiak bakarrik ditu, bai? Eta 12 nota. Hau da, nota guztiak ditu. Vale? Bago azpiano batera.
hasten bagara tekla batean, eta jotzen ditugu, bai beltzak, bai txuriak, urrenez urren, bai, eta bukatzen dugu. Imagina ezazue, do batean hasten bagara, eta bukatzen dugu urrengo do horretan, baina urrengo don, eta jotzen ditugu nota guztiak, sortzen zaigu eskala kromatikoa, bai? 12 nota ditu, ez dago nota gehiagorik, 12 nota bakarrik daude, bai? Ez dago gehiagorik. Alterazioen, sostenituak eta bemolak beharra daukagu eskala hau osatzeko. Do sostenido, re sostenido, mi, fa sostenido, sol sostenido, la sostenido, si eta do, bai? 12 nota horiek dira, bueno, hau ez da kontatzen, bai? Ez da zenbatzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bai? Esan dugun bezala, lehenengo nota eta azkena da nota bera, eta bakarrik zenbatzen da behin, bale? Orduan, 12 nota daude. Eta hori da eskala kromatikoa, eta hau izan da dena, gure laugarren bideoa, eskalak eta bitartei buruzko bideoa, bai? Ondo izan, hurrengora arte.